Ez que finean, zuen lanaren arrakasta guizigea, zera ikasleak, hola, bueno, adekin guzti, pasari gara. Hori, eguerdi gara. Bani, zilgarren mailako tutorea nahi, zarantzabaren ikastolan, eta ikate dinamizatzaile ere. Eta atxo, ba, bueno, nire ikaslei esanien, ba, gaur, honetorri behar nuela, kontatzera, ea zer egiten dugun ordenagailuekin. Eta bera, haien ustez, esan dugu, bueno, zuek zer uste duzue kontatu behar duela. Eta esan zuke, bueno, ba, esan gauza asko egiten ditugula, baina gehien gustatzen zaiguna, eskratz egitea da. Bueno, zuten, bai, bai, eta gainera esan behar diezu, eskratz ez dela bakarrik jolasteko, edondo posatzeko, ozera. Gainera, ba, gauza pilo bat ikasten ditugu. Beste gauzak ere, ba, ondo daude, kaju, eta bera bat ditu, baina, eskratz onena da. Bale, hori komentatuko dut ere. Eta, ba, bueno, komentatzea, gure ikastetxea, gure ikastola, ikastetxe publikoa da. Zaten dut hori, ba, pertsona asko, pentsatzen dute, ikastola izena duenez, ba, ikastetxe pribatua dela, edo federatu izakoa, ba, ez, ikastetxe publikoa da. Eta ez da oso hundia, bilderrokoa da. Eta nik hemen aipatuko nuke batez ere, ba, irakasleen 175%, behin betikoa garela. Eta nik uste dut datu hori oso importantea dela, ba, edozein proiektua aurrera eramateko. Berdin zait, ikate proiektu bat edo beste proiektu bat. Eta, bueno, alde horretan, ba, suerte hundia dugu, gehienok behin betikoa gara, horrengoz. Ja, adina ere, ba, bueno, kontuen hartu behar eta gero ez dakit. Eta gu hemen, ba, ikateekin, ba, bueno, hemen, ba, urteak, dara matxagu, ba, teknologia berria gure ikasleetan desartzen eta ikasle, ba, guztiei zabaltzen. Denon pentsatzen dugu, ba, bueno, gu prestatu behar ditugula gure ikasleak gaur eguneko bizitzarako. Eta beste gaitasunen artean, ba, bueno, hau oso importantea dela, osea, haiek teknologia berrien trebakuntzak, ba, landu beharko ditugula. Bidea, ba, bueno, hasi ginen orain dela urte batzuk, premia programa egatu zenean, ikusten dut ikastetxe guztietan bezala, eta ja, hasieran ezkenekin ezer, hasi ginen oinarrizko formakuntzarekin, eta ja, 2003an, talauan, ba, Gasteizko berritzegunean antolatu zuten mintegi batean, ba, elkarren arteko testu telematikoak lantzeko. Hori zen, ba, bueno, eskolen arteko lankidetza proiektua. Eta parte hartu genuen, eta bueno, aipatzekoa da, egon ginen horrekin proiektu horrekin bost urte, eta nire ikuste dut aipatu behar dela, ba, bueno, denek parte hartzen genuela. Osea, lehen hezkuntzako maila guztiek parte hartzen zuten, eta bost urteko umeek ere bai. Gero, ba, bueno, sartu zen eskolan 2.0, eta, bueno, ikate ikastetxe eredua. 2007an edo, ba, bueno, hezkuntza sailak ikate ikastetxe eredua martxan jarri zuenean, ba, guk gehiegi jakin gabe hori zer zen, ba, bueno, erabaki genuen, pues, teknologia berrien inguruan aurrera pauso bat ematea zela eta apuntatu ginen. Hemen proiektu honek, guzti dut, gora bera hundiak izan dituela, baina, bueno, poliki-poliki joan gara eta maila desberdinak lortu ditugu. Eta orain ba, sartu gara sare hezkuntzan, aurten lehenengo urtea. Nik hemen esango nuke, ba, bueno, ikate ikastetxe eredu proiektuan egoteak, uste dut, punto positibo batzuk ere izan dituela, eta haien artea, ba, bada, kompetentzia digitala modu antolatu eta sistematiko batean bat txertatu dugula guk kurrikulumean. Gero ere, ikate dinamizatzailearen papera sortu zen, eta hori ere, ba, bueno, lehen zegoen, eta nik uste dut hori importantea dela. Momentu horretan, bueno, bai proiektu horrekin joan denean eta horrein, ba, bueno, komentatzea, gure ikastetxean, liberazio horiek, ikastetxe ereduan egoteagatik edo sare hezkuntzan egoteagatik, partekatzen dudala, ba, beste pertsona batekin, tresneriaz arduratzen dena, den zena premia, orduan bion artean igual egiten dugula dena. Bera batez ere, beste irakasle bat premiakoa, ba, bueno, tresneriaz arduratzen da, eta ni, ba, arlo pedagogikoaz. Eta nik ere hemen esango nuke importantea dela ere ikate dinamizatzailea den papera, ba, irakasleak, ba, badakitelako, ikasten baldin badira zerbait lantzen dela,
ba, arazoa sortzen badira, norbait dagoela arazo hori konpontzeko. Eta hori, ba, bueno, ziurtasuna ematen zaie eta haiek ausartago bihurtzen dira. Gero punto bat, ikate batzordea ere badugu eta ikate batzorde horretan, ba, badago ikate dinamizatzailea, premia arduraduna, ikasketa burua eta gero ziklo bakoitzeko koordinatzailea. Eta, bueno, komentatzea ere, guk proiektu bat, edo adibidez ez, ikate ikastetzen eduko proiektua, erabaki genuen, ba, bueno, horretan parte hartzea edo maila desberdina, maila batetik bestera pasatzea, ba, beti, klaustroan azaldu dugu beti zer suposatzen zuen horrek. Eta beti klaustroaren bosketa edo eskatu dugu. Honez ere zan nahi du, adibidez, guk lortu genuenean maila hartaina, esan genuen, bueno, maila aurreratua lortzeko, hainbeste iten edo hainbeste gauza lortu behar ditugu. Eta orduan denon artean erabaki genuen ea aurrera jarraitzea edo ez, bueno, ateratzen baietz. Baina hori esaten dut batez ere, ba, nire ustez oso importantea dela ikustea horrelako proiektuak izan behar direla denon ardura. Ez pertsona baten ardura, edo ez ikate dinamizatzailearen ardura, edo ez talde baten ardura. Osea, denon ardura dela. Eta gero ez garela ibili behar, ba, bueno, besteen atzetik esan ez, ei, hau eta hau egin behar da. Osea, denon ardura da, horregatik beti eskatu dugu bosketa bat. Eta denok onartzea. Bueno, irakasleen formakuntza, komentatuko dizuet, hasieran, ba, formakuntza denontzat egiten genuen gauza berdina, denontzat, ba, bueno, oinarrizko gauzak. Baina gero, ba, bueno, denborarekin ikusi dugu, ba, irakasleen beharrak eta interesak, ba, desberdinak direla. Eta orduan, ba, gaur egun, hiru motatako formakuntza daukagu. Bata da, ba, bueno, denontzat orokorra, eta hori izango da, ba, irakasle guztiek jakin behar dutena, oinarria. Gero ere, ba, taldekoa eta banakakoa. Orokorren honetan adibidez, erabaki genuenean maila aurreratua lortu behar genuena edo lortu nahi genuela, adibidez irakaslearen kuaderno digitala, komentatu genuen, ba, bueno, erabili behar dugu kuaderno digitala. Orduan, horretan denek parte hartu genuen formakuntza horretan, nola egin, nola kudeatu kuaderno eta bidana. Baina gero, ba, badaude beste gai batzuk, adibidez, gurean, ba, hirugarren zikloan, Classroom erabiltzen dugu. Orduan, ba, bueno, ematen da formakuntza Classroomari buruz, ba, ematen dugu formakuntza hirugarren zikloan dauden irakasleentzat. Hala ere, formakuntza hauek beti irekiak dira. Hori da, guk esaten dugu, ba, bueno, ona, irakasle hirugarren zikloko joan behar dute ona. Baina, beste norbaitek nahi badu, ba, bueno, aukera dauka joateko. Batzuk gauza batzuk denontza, beste batzuk taldeka, eta gero banan batzutan ba, gertatzen da, etortzen direla irakasle berriek, eta igual ez dakitela zerbait honi arrisko gauzaren bat, orduan ba, haiekin gaude, banan eta laguntzen diegu. Gurasoekin komunikazioa batez ere ba, egiten dugu webgunearen bidez, gero ere, webgunean, ba, badaukate aukera, ba, denetatik hor eskuratu dezakete ikasturteko dokumentazioa, hor daude zeintzu diren gaur egun dauden blogak, edo ikasleen argazkiak, informazio interesgarria, denetatik. Gero ere, guraso elkartekoek ere, badaukate bere bloga, eta argitaratzen dituzten haien gauza. Gehienekin, ja, 90%-ekin egiten dugu ere komunikazioa, bai administratiboak eta bai tutorena, ba, e-mailen bidez. Eta Facebook ere erabiltzen dugu. Eta ikusten dugu, benetan, arrakasta handia duela Facebook eta familietara berehala ailegatzen dela. Ikusten dugu, gehiene, familia gehienek daukatela hor mugian, eta edozein gauza jarrita bai gu jartzen duguna edo guraso elkarteko jartzen dutena eta berehala ailegatzen dela. Ikasleak bi eraikuntza ditugu, haurreskuntzako eta lehen hezkuntzakoa, eta ba, haurreskuntzan txokoen antolamendua dago, eta denok gela guztietan badaukate ordenagailuaren txokoa. Eta hor, ba, bueno, ikasle jartzen die, edo bera pentsatzen duen edo ariketak, edo jolasak, edo hori dago ba, gela guztietan. Gero haurreskuntzan ere ba, badaukagu arbel digital bat.
Eta ya, lehen eskuntzan, baditugu barbel digitalak iaia gela guztietan, bakarrik falta zaigu maila batean, baina hori, beste geletan badaukagu ja barbel digitalak, musika gela, ingeleseko geletan, eta hori gana. Eta gero ere, hemen, hirugarren zikloan ere, bereziki, erabiltzen dugu, ditugu, ba, eskola 2.0ko ordenagailuak. Beraz, lehenengo mailatik laugarren mailara joaten dira zera informatika gelara, informatika gela 22, 23 ordenagailuekin badaukagu eta ba hirugarren ziklokoek erabiltzen dituzte mini portatilak. Hirugarren zikloan ere, ba bueno, beti hasten direnean hemen hirugarren zikloan 5. maila ja guk erabiltzen dugu Google Apps. Eta duan, 5. mailara ligatzen direnean, irekitzen diegu ba, korreo kontua. Batez ere, bakero asko erabiltzen dugulako Classroom. Hirugarren zikloan gauden irakasle guztiok erabiltzen dugu. Osea, ez bakarrik tutorea, ba, bueno, ingelesekoak, gaztelaniakoak, erabiltzen dute. Eta, bueno, komentatzea, orain aurten hasi gara, miniportatil lauetan, nahiko motel joaten zirenez, Windows irekitzen zutenean, ba, denbora pilo bat ja pizteko, itzaltzeko, oza, kontutan hartu behar da, hau ia badituzte la, zei, 7 urte, hau ia 7 urte dituzte. Orduan aurten jarri dugu Kublinus. Ubuntu zegoen lekuan, kendu dugu, jarri dugu Kublinus, sistema eragilea, eta bai ikusten dugu azkarrago joaten direla. Bintzat, ez dute behar inbeste denbora ba, pizteko edo itzaltzeko. Eta, bueno, lehen komentatu dudan bezala, ba, hirugarren zikloan Classroom erabiltzen dugu asko. Hemen pizka bat jarri dut, ba, bueno, zeintzu dira gehien erabiltzen ditugun aplikazioak eta tresnak, bueno, komentatzea blogekin ere hasi ginen orain dela 8 urte, eta ja gaur egun, ba, ohiko tresna bihurtu da, eta batez ere, ba, bueno, hirugarren zikloan eta ingelesean. Ingelesean ere blogetan jartzen dituzte, haiek ematen dituzte gauza pilo bat, eta bueno, ba, asko erabiltzen ditugu. Hemen ere, badaude, zeintzuk diren gaur egun eramaten ditugun proiektuak, badaude, zientzia hezkuntza proiektuan, badaude, proiektu horretan robotika eta programazioa, eta da, lehen komentatu dizuedana. Eskerrak lantzen dugu, 5. eta 6. mailan, astero lantzen dugu, gero ere eskerrak egunean parte hartuko dugu, eta txikiek erabiltzen dituzte, ba, programatzen azteko programazioaren lehenengo pausoak emateko eta robotikan, ba, Libut, tamen daude, ba, bueno, beste asmakirio proiektuan, elkarren arteko ere proiektu bat egin dugu Classroomekin, eta gaur edo ere ingelesa lantzeko kuaderno plataforma digitala erabiltzen dugu. Hezkuntzaren aplikazioak erabiltzen ditugu. Guk horren egin genuen apostua, ba bueno, hoiek erabiltzera, ikusi genuen haiek eskatzen baldin bat ziguten, ba bueno, bai notak eta utz egitea, kuen aplikazio baten bidez egitea, ba bueno, haiek eskaini behar ziguten aplikazio horiek, eta guk hasieratik ba apostu egin dugu aplikazio ofizialen alde. Eta orain ja, ba bukatzeko, ba komentatzea, horren sartu garela sare hezkuntzan. Eta, ba, bueno, zergatik, ba, berrikuntza bidean jarraitzeagatik eta irakasle erdiare lortzeagatik, ikusten dugulako oso importantea dela. Osea, eske, ez den ez dago denbolari, deno dakigu nola ibiltzen garen. Eta gure gaur egungo erronka, boz, da aldaketa metodologikoa. Eta horregatik jarri dugu, ba, bueno, gure lan metodologia normalen proiektuetan oinarritzen da, txanela metodoa erabiltzen dugu, baina orain arte testu liburua izan da oinarria eta joera hori ba, aldatu nahi dugu poliki-poliki. Ikusten dugu, ba, bueno, gure ikasle parte hartzea ba, aktiboagoa duki behar dutela eta horregatik erabaki dugu ba, bueno, aldaketa metodologiko unitate didaktikoa digitala sortuko ditugula. Eta, ba, bueno, hasieran komentatu dizuen bezala, nire ikasleek esaten zuten hori, ba, komentatu, ba, Scratch ondo dagoela. Eta zergatik, esan dezakegu horrelako proiektua direla hain erakargarriak, oso azken finean, haien direlako haien proiektuen gidariak, eta gero ere, ba, irudimena lantzeko ere aukera dute,
haien jolastuz ikasten dutelako, eta gainera, ba, bueno, arazoa sortzen dituzte, eskertzekin arazo pio bat sortzen dira. Baina, bueno, elkar lagunduz, ba, arazoa konpontzen dituztelako, eta esaten dugun azken finean, ba, sortuz ikasten dutelako. Eta, hau da, gure ikastola bakotik. Oso,